Eguardion guztioi, eguardion pilotazale guztioi. Gaur jaialdia Lantaronen izango dugu. Oantxen pilotariak azkenengo beroketa lanak egiten. Esateko atzo arratsaldean Garezen egon ginela eta bertan Natal Aranburu eta Oiana Orbegosok 17 eta Marta Gomez eta Olar Ruiz de Larramendik 22 partia holan bukatu zela. Beraz, puntua Marta eta Olatzerentzat eta gaurkoan berriz errepikatuko dute Natal Aranburu eta Oiana Orbegosok. Ikusi beharko dugu gaur nola etortzen diren. Eurekin hitz egin dut partia zeran eta komentatu oste jokatzeko gogoz etorri dela eta ikusi beharko beste bikotea, Leiro Scott eta Alejandra Pérez, bikote berria, eta gaurkoan gorriz Natal Aranburu eta Oiana Orbegoso izango ditugu, eta urdinez Leiro Scott, Lantzekoa eta Alejandra Pérez. Azkenengo beroketa lanak egiten, pelotak aukeratzen, ikusi beharko nola ekiten dioten bibikoteak partio honei. Azkenengo sake batzuk egingo dute eta beralaxe izango gara. Bueno, prest bi bikoteak. Badazte epaiakin batea aurrea. Epaiak txapa bota. Ikusiko zeinek ematen dion hasiera zagarekin. Txapa hor bueltak ematen. Ematen dau urdin ateako dela, baina ez dakigu gorri azkenean. Beraz, Natalek ekingo dio sakeakin. Aber ze pelota aukeratzen duten. Egia esan frontoian ikusi da frontoi askarra dela, bizirtetzen dela pelota azpitik ematen bai dozu. Beraz, aber
ze pelota aukeatzen duten. Hasean be komentatu dugu pixkat irristakorra zegoela lurra, aber nola molatzen da lau pilotariak. Alejandrak Nataleri pasa pelota. Eta badoa Natale sakera. Bote Aragin. Leire airez. Natale eskerrez zabalera. Leirek moztu bentartera. Oianak eskerrez bikain. Leirek atzera. Txostan bila. Eta tanto. Bueno, tanto askara lehengo hau. Frontoira berotzen joateko. Ikusi dugu hor Leire aurrean oso ongi. Txostorren bila jundela. Eta azkenengo momentuan txosta eragin eta Oianak ezin izan dau eraman, beraz bat eta huts lehengo tanta urdin. Eta urdina beste pelota bat atea dute. Ez dakit motela hau bize izango da, nik ustot motela hau izango dela. Leiren jokurako. Badoa Leire sakera. Oianak eskubiz eraman. Alejandrak eskerrez bikain. Oianak atzera. Alejandrak eskubiekin bikain erantzun. Oiana ere bikain eskubiz. Alejandrak ere bai. Oiana bostetik. Jaitsi pilota. Leire sartuko da. Oianak eraman. Leirek dekada. Natale hortzen da. Moztu bentartera. Leirek eraman. Natale bipareta. Bikain. Tanto ona horra aurrean ikuseguna, Leire eta Natale biako tikitaka bizian. Hor Natale bikain bipareta hori inez, beraz, tanto ona Leiren eskutik. Badoa Natale berrio korrikaldi txikian sak eitera. Bota eragin. Zeitek Alejandra eskerrez eraman. Natale txokoan. Ona. Bueno, badakigu Natale aurrean hor txispandiko pelotaria dela. Hor min egiten du, pelota hartzen da binean aurrean oso bizkor erabiltzen dau pelota, eta orainoan be ikusi dugu hor eskerrez bikain, eta Leirek ezin izan dau eraman. Bastante ona Natalen eskutik. Bada berrio sakea, Natale, sake ona, Leirek boleaz bikain erantzun, Natalek eskerrez ongi, Alejandrak eskubiz gerria sartuta ongi, Oianak zeitik bikain, Leirek zabaldu, Natale hortzen zen, Alejandrak atzera, Oianak ies eindakoa, Leirek moztu, Oianak bikain eskerrez, Leire txokoan, Oianak bikain eraman, eta ezin. Bueno, tanto bolita ikusegu han bebai, Oiana hor txokon pelota saia eraman du, eta gero Leirek berri do bilatu jo Oiana janketara, eta ezin izan da beraman, beraz tanto ona ordinen eskutik, bina marka alban, eta ikusten dugu partia zera gogorra idala izaten, tanto gorrak, eta lau pilotariak lanerako prest. Badoa Leire sakera, eskerpaetatik Oianak ezin eraman, 3 eta 2, urdinak aurretik, sake ona Leiren eskutik, esan hor 6 kuadro inguruan pixu handi hartzen duela, eta gerria gehiago sartu behar dela,
Oiana presoa, baina ez du behar bezala eskuan sartu. Beraz, leirentzat ematen dugu tantoa sakez, lehenengo tantoa sakez. Badoa leire sakeitea berriro. Bota eragin. Zeitik Oianak iesein dakoa eraman. Leirek atzera. Oianak moztu. Hor nik ustot pixka gaina atorri zaiola Oiana eta moztera jundala. Baina oso urruti zegoen eta bera jun zaio. 4-2 urdinak aurretik. Bada leire sake eitera. Sake oso ona, eskerparetan, ezin. Sake oso ona leiren eskutik, egia esan leire ez da sake hor moztuta iten daben sakea, baina egia esan altura asko ematen dio eta hor eskerpareta oso ongi bilatzen dau, eta tanto honetan oso ongi indako sakea, eskerpareta ongi bilatuta. Eta bigarren sake egiten duena leirek. Gorriak eskatutako atxeena, lehenengo atxeenaldia, nik ustot ongi eskatutakoa. Ikusita urdinak aurrera zijoaztela, beti gora. Hor ikusten dugu bikote gorria animatzen bata besteai. Bikote urdinan ikusten dugu leire eskotzen aita aholkuak ematen. Bikote urdina tranquil ikusten da. Ikusita 5-2 aurretik joaztela. Oian altzatu da, bikote urdina ere bai, Natal ere bai. 4 pilota ja kantxan. Badoa leire berrio sakera. Eskerrera berrio osongi biatuz. Oianak bikain eraman. Leirek zabalera, ona. Oso ongi hor leire ikusi du zabalan izugarrizko utxunea zegoela eta oso ongi botatoka izan da. Eta Natalek ezin izan du eraman, oso zaila zen. Natale hor txokoaldean zegoen. Beraz, merituzko tantoa leirentzat. 6-2 urdinak aurretik. Hor ikusten dugu Alejandra leirei animatzen. Leire berriz sake ona, Oianak eskerrez eraman. Alejandra sartuko da, bikain atzeratu. Oianak eskubiz altura emanez bikain. Alejandrak eskerpa eta hori bilatuz. Oianak eraman. Leirek atzera. Oianak eutxi. Alejandra atzeratu. Oianak eskubiz eraman. Alejandrak bien tartera moztu. Natal sartuko eskerrez, baina ezin. Zaila zen horre eskerrez, nik ustot Natale zabaltzera jundela eskerrez, baina aurretik atzera indu azkeneko pauso hori eta zaila zen, indarra behar zuen hor eta ezin izan dau. Beraz, utzat ematen diogu Natalei, eta badoa leire beste sake bat. Oianak eraman, leirek zabalera, bigarren botan izan da. Nik ustot horre leireari ala diferentzia markatzen, horre zabalalean ja 2 tanto egin ditu segio.
ikusi hau Natale hor txokoaldean zegoela eta Leirek bikain bota du hor zabalera. Eta tanto ikusgarra Leiren eskutik. 8-2, Leire sakera. Leirek bien tartera moztu. Oianak eraman. Alejandra eskerrez eutxi. Alejandra eskerrez Natale moztu. 9-2. Ies egindako pelota izan da, nik ustote Leirek ez zuela espero hori, oza Natalek. Txapagainan justu xamar izan da, eta bueno, holako tantak ere balio dute, beraz 9-2. Egia esan urdinak badoazte aurrera. 7 tantoko diferentzia. Oianak bikain eskubiz. Alejandrak eskerrez eraman. Natale moztu bien tartera. Alejandrak eskatu eta eraman. Natale eskerrez zabaldu. Leire hortzen da. Dejada, bikain. Oso ondo bikote urdina. Egia esan Alejandra atzan oso segura. Pilota ematen, bai eskubi bai esker. Eta Leire aurrean oso ongi, no? Egia esan bakiu Leire aurrean jokatzen da benean diferentzian markatzen duela, eta ikusten aia tanto hauetan, alde bat beste aia mugitzen bikote gorria eta bikain bikote gorria, bikote urdina. Leire berri osakera, Oianak 6-tik eraman, Alejandra eskubiz atzeatu, Oianak eraman, Alejandrak astindu pelota, Oianak 6-tik eskerrez zabaldu, botek askara indio Leire, baina moldatu da. Natale zabalea, Leirek eraman, Natale txokoan, Leirek eraman, Natalek eskerrez atzeatu, Alejandra zabalea, Oianak eskatu eta eraman, Leirek zabalera, Natalek bera. Bueno, tanto nahi ikusi dugu, bi bikotak eukite aukera bukatzeko, baina bikote urdinak egin du tantoa, ikusi tikita gabizi aurrean ere bai, baina bikote urdina defentsan ere ikaragarri ari da. Eta bikote gorria hor faiatzen eran ikustot, hor batez ben Natale, hor aurrean ikusten dut pixkat urduri. Leirek txokoan, Natalek eutxi, Leirek bolea zabalea, Natalek moztu bien tartera, Alejandrak bikain altura manez, Oianak atzeratu, Alejandra lauterretik ies eindakoa, Natale sartuko da, atzeratu, bikain Alejandra, Oianak kantxar dira, Alejandrak ere bai, Oianak herria sartu eta bikain, Alejandrak bien tartera, Oianak moztu, bikain. Ongi hor Oiana, horre oso ondo moztu du Oianak, bien tartea, velozia eman dio, eta Leirek ezin izan du eraman, beraz 3-11, gorrientzat tantoa. Eta tanto zonaian eskutik. Nik uste dut hor pelota aldaketak induak dauzkatela. Nik uste pelota aldatuko dutela. Beste pelota bat ateratuko dute. Ultragotxo bat hartu.
Ikusiko pelota berri honekin aber nola moldatzen den bikote gorria. Aber Natale saketik behin nola moldatzen den. Bakigu sakatzaile ona dela. Baina Leire hor aurrean dagoenean bakigu laguntzeko prest daula, Ires asko sartzen da. Badoa Natale sakea. Leire boleaz, txapara. Eskuan ondo sartu zaio, baina txapara jun zaio, beraz 4-11. Intentzio ona zen Leirena hor, baina txapara jun zaio, beraz 4. tantoa bikote gorriantzat. Natale berrio sakera. Badoa korrikaldi txikian, bota eragin. Sake motza ba, Alejandrak eutxi arazo gabe. Oianak bikain atzeratu. Alejandrak eraman. Natalek atzeratu. Alejandrak herria sartu eta bikain eskerpa eta hori bilatuz. Oianak eskerrez, ezin. Lau eta 12. Oianak bigarrena utxe egiten dabena. Egia esan bikote gorria utxe egite asko ari dela pilatzen. Bikote urdina sendo ari dela. Leire aurrean zulau bilatzen eta Alejandatzean gozatzen. Leire airez, txokoan, Oiana hor da, bikain zabaldu, eta ezin. 13-4, esan duguna, bikote urdina osongi, Leire hor aurrean zuloak bilatzen. Konfiantzakin ere bai ikusten da Leire jokatzeko garaian. Alejandra atzetik oso ondo ari da eusten. Eta bikote gorria zinean. Badoa Leire sakera. Eskerpa eta asko bilatuz. Oianak altura eman. Alejandra sartuko da. Bien tartera. Oianak jeitsi. Leire sartuko laguntzeko. Oianak zabalera. Leirek ere bai. Natalek zabaldu, Leirek ere bai, Natale txostorren bila, Leire txokan, Oiana eraman, Alejandra gatzeatu, Natale sotamanos bikain, Alejandra zabalea, Natalek eutxi, Leire txokoan, ona. 14-4, bikain hor Leire aurrean. Egia esan asko gaur diferentziari asko markatzen aurrean. Txokora zabalera bikain pelota mugitzen eta bikote gorria ezinan. Leire berri osakera, Oiana eskerrez bikain erantzun, Leire gantxoz, Natalek ezin. Esan duguna, nik uste dut bikote urdina ongi ari dela. Be lan atxukun egiten, konfiantzakin, Leire aurrean jokaldiak egiten eta Alejandatzean lan txukun egiten eta bikote gorria ezina, no? Egia esan, Oian atzetik saiatzen ari da, Natalia aurrean be saiatzen ari da mugitzen, baina ezinan ari dira. Baina, bueno, haindik partida ez da bukatu. 15-4, bikote urdina aurretik. Bigarren atxena eskatu dutena bikote gorriak. Natal eta Oiana ikusten ditu gor bata bestai animatzen. Animoak ematen. Bikote urdina
lasai, ikusita diferentzia daukatela markagailuan, Leire Eskozen aitan aholkuak entzuten, lau pilotariak hor, bikote Oiana altxatu da, Natal ere bai, Leire eta Alejandra ere bai, ikusten dugu Alejandra Leire animatzen, Natale Oiana ere bai, badoa Leire sakera, Leire sake egin, Oiana bikain eskerrez, Alejandrak moztu, Natalek eskerrez eraman, Leire moztu bentartera, Oiana eskerrez eutxi. Alejandra eskerrez hartuko da, bikain altura emanez, Oiana ongi atzeratu, Alejandrak ere bai, Oiana ere bai, Alejandrak eskubi zeraman, Natale atzeratu, lauterritik Alejandrak eskerpareta bilatuz, Oianak zabaldu, Leire sartuko da, Natale bai, Natale bentartera, Leire sotamanos, Natale bai, keinu, Alejandrak atzeratu, Oianak ezin. Bueno, bikote urdina bikain, esango dugu, Leire aurrean gantxoz eta oso ongi sartzen, joko aldatzen eta Alejandra atzean oso seguru, bai eskubi, bai esker. Eta bikote gorria saiatzen ari da, baina ezinean ikusten dugu, ea esan bikote urdina partia txukuna egiten ari dela, aukerarik utzi gabe, Leire bada bere osakera, Oiana eskubiz kantxar dira, Leire zabalean, bikain. Oso ongi Leire hor aurrean, egia esan konfiantzakin ikusten da, oso garbi ditugu jokaldiak ere bai, zabalean hirugarrena egiten duena Leirek, holan bota behar zen jokaldia eta oso ongi egindako jokaldia. Leiren eskutik, Leire bere osakera, sake motzo ba, Oianak eskerrez eraman, Leire boleaz eraman, Natalek zabalera, Leirek eraman, Natalek atzera, Alejandrak eutxi, Natalek atzeratu, Alejandra, Oianak herria sartu bikain, Alejandrak erdira, Oianak atzeratu, Alejandrak eutxi, Oianak bikain atzeratu, Alejandra bentartera, Natal eskerrez, ona. Behar zuten tanto hau bikote gorriak sartzeko partidan, hor Leiren ikustot zabaleatu dela asko eta bueno, Natalek azken momentuan hor kantxar dira bota du eta Leire naiz eta heldu ezin izan dau eraman, beraz tantona Natalen eskutik, bost eta mazazpi markagailuan Natale sakera. Bota eragin,
Leire sartuko boleaz. Leire eskerrez, Oiana hor da, moztu bikain. Alejandrak eskerrez, ezin. Bikaino hor Oiana oso atentu zabalean, eta oso ongi moztutakoa izan da. Merituzko tantoa Oianak egin duena, hor eskerpa eta bikain bilatu du. Belozea ere bai, eta Alejandrak ezin izan dago eraman, beraz 6 eta 17 beste tanto bat bigote gorriantzat. Eta Natale sakera. Sake ona, Alejandrak eskerrez, ezin. Sake ona Natalek, bigarren sake egiten duena. Bakiu Natale sakatzaile treba dela. Txispandiakin ateat zaiola eskutik, eta ikusia tanto honetan. Alejandra berez hor zegoen, baina ezin izan dugu eraman, beraz tanto ona Natalentzat. 7 eta 17, Natale sakera. Beste sake motza, Leire sartuko da, ezin. Badoazte gorriak atzetik aurrera, poliki-poliki. Natalek bizak ezegi egin ditu. Nik uste hor Leire sartu dela airez laguntzeko Alejandrai. Ikusita sake txarra zela Alejandrantzat, baina ez du behar bezala eskuan sartu. Beraz beste tantoa Natale eskutik. Beste sake motz bat, Alejandrak eskerrez bikain, gerria sartuta. Oiana sartuko da, bikain atzeratu. Alejandrak eskerrez ongi. Oiana moztu bien tartera. Leire eutsi. Natale moztu bien tartera. Leirek errex. Oianak atzeratu. Alejandrak bizi. Oianak eskerrez eraman. Leirek bikain atzeratu. Oianak eutsi. Alejandrak eskerrez ere bai. Oianak pareta askokin. Leire sartuko laguntzeko. Eta tanto ona. Bikain bakigu Leire sartzen da bakoitzeko min asko egiten duela, eta ikusi da tanto honetan pelotaka bat behar duela hor aldatzeko ritmoa, eta bikain hor Leire dejada txostorren bila, eta azkeneko momentuan txostorren bila joan da, eta Natalek ez zuen espero txostori, eta ezin izan du eraman, beraz Leirentzat tantoa. Leire sakera. Sake oso ona. Oianak eskerrez eutsi. Leirek gantxoz eta Natale bikain eraman. Alejandrak moztu. Oiana hortzen da, bikain atzeratu eskerrez. Alejandrak eskubiz eraman. Oianak bi pareta modukoa. Dejada Leirek Natalek eraman. Natalek eraman. Leire boleaz, txostorren bila, Natalek eutsi. Leirek zabaldu. Oianak ezin. Bikain bigote urdina, esan Leire aurrean oso ongi ari dela mugitzen pelota, alde batea bestera, zabalea, txokora. Natale defentsa onari da erakusten, Oiana bebai, baina esan Leire konfiantzarekin ikusten da aurreko kuadro horretan, eta edozer gauza egiten ari da. Badoa berriro Leire sakera. Alejandrak eraman, Oiana boleaz eutsi. Dejada Leirek, Oianak eraman. Leire dejada, Oianak bi pareta, bikaina.
ona, tanto ona. 9-19, bi kainor Oiana bi paretaz. Tanto ikusgarria Oiana eskutik, bi eta gain botatako bi pareta. Meritoesko tantoa, nik uste tanto behar zutela berrio partian sartzeko, eta bikote gorriako haindikor segitzen du. Lanean segitza tokatzen zaie. Oain ikusiko du Natalek sakea hartuta garren minitek aukera daukan, badoa Natale sakera. Erdiko sakea, Alejandra Seitik, ora. Nik uste horre Alejandrarik kateatu egin zaiola azkenengo momentuan, eta gora jun zaiola. 10-19, bikote urdina aurretik. Behatzi tantora daude oraindik, aldea handia da oraindik, baina bikote gorriak hor segiduko du lanean. Sake motza, Leire sartu da laguntzea, eskerrez, Natalek zabaldu, Leirek zabaleti zabalera, Oianak moztu bientartera, Alejandrak ies eindakoa, Natale moztu, Oianak eskatu eta eskerrez bikain zabaleratu, Alejandra bostetik bientartera, Natalei gainera torri zaio bizkat, bikain molatua, Leire gatzera, Natale eskerrez ongi, Leire gatzera, bikain. Oso ongi hor Leire, egia esan aurrean bikainari da, tantoak egiten eta gero txugun jolasten, eta Alejandra asko laguntzen atzean. Egia da bikote moduan bikain uztartzen ari diela. Eta tanto ona Leiren eskutik. Badoa Leire sakera. Bota eragin, erdiko sakea. Oianak atzera du. Alejandrak eskubizi ezindakoa. Natal eskerrez bikain. Leirek bien tartea moztu, Oianak eskatu. Moztu, Leire paretazkoekin. Oianak moztu, txapara. Ni guztot hor Oiana adiala zaitasunekin, egia esan ez da ari da gustora, ez da gustorari. Hor zehatzen ari da aldatzen jokoa, baina ez zaioari irtetzen gauzak. Eta ies egindakoa, beraz galdutzat. Azkenengo sakea Leire, bote aragin. Oianak bikain erantzun, Alejandra eskubiz ongi, eta Oianak ezin. Bukarako emaitza 10-22, egia esan ez da izan partio ona, bikote urdina oso ongi hasieratik, oso ondo uztartu dira, eta bikote gorria saltasun askokin. Oiana nik guztot horre atzetik ez dela guztua ibili, Natale be aurrean defentsan ibiliela. Baina, zorion du bikote urdinai, partia ona egin dute, bikote gorria animoak eman. Eta bukarako emaitza 22-10, Leire Oskot eta Alejandra Pérez lehenengo puntua eskuratuta. Ongi eman ekin diote txapelketai, euren lehenengo partida zen, eta bikote moduan ikuseu oso ondo uztartu dela. Leire atzean konfiantzakin, Alejandra atzean oso guztua ikuseu, oso komoda, beraz partia txukuna, eta gorriak berriz triste ikuste ditugu hor, baina partia zera da bakarrik, oain txapelketa luzea da, eta bukarako emaitza 22-10,
Leire Oskoz eta Alejandra Perez 22, Natale Aranburu eta Oiana Orbegozo 10. Eta, bueno, hementxen usten dugu, partio azkarra izan da, 30 minutukoa, eta, urrengo asteburuan beste partia batzu ditugu, beraz, mila esker etorri zareten guztioi, eta jo. Eta oain elkarrizketekin joango gara, berze komentatzen diguten bibikoteak, beraz, orantxe ikustea. Leire, Alejandra, zorionak, lehen eta behin, Leire zurekin hasiko naiz. Nik uste dut partio txukuna indozula zeratik, oso komoda ibiliza aurrian, konfiantzakin bebai, tantoa bukatzen, eta nik uste dut zure partetik partio ona izan dela. Nik uste eskermile, nik uste mugitu gule pelota alde batetik bestera oso ongi, eta Alejandra eta ni aitu gara arras ongi. Alejandra, te he visto muy cómoda desde el principio, la verdad que te salía con una chispa bastante buena con la mano de derecha, con la izquierda también te he visto muy bien y ¿qué tal te has encontrado en todo el partido? Pues bien, ahora ya la verdad que como que he encontrado unos tacos que me van bien a la mano, aunque hay alguna que no meto, pero muy cómoda, muy a gusto, con la compañera genial y bien. Lehenengo puntua eskuratu zuena, txapelketa hasteko, beraz zorionak, eta Leire nik uste dut hori esan duzun moduan, txispakin ibili zara zeratik, eta lehenengo puntua eskuratu nik uste dut gustora. Hoi da, lehenbiziko puntua azkenean oso gustora, eta aitu gara arrasoki egizat. Zoriona bikote eta hurrengo arte. Esker mire. Natale, zurekin hasiko naiz. Nik uste dut zuen partetik igual partio zaila izan dela. Nik uste dut hasieran saiatu zatela hor zu batez be Natale aurrian hor mugitzen Leire pelota. Baina eurak hasieratik bukarara partio osona egin dutela esangoran, saiatu zatela, baina pena hori eukiko zue nik uste dut, baina zela ikusten zu partidua. Nik uste hasieratik nego faio tonto batzuk ditugula eta gero asko juntzaizkiu. Eta ez dara partiun sartu edo ez debin olataka luze bat, eukiu hor partio erdialden bain ditugula tanto batzuk, baina nik uste ez gara guztiz partiun sartu eta pena atzo aldizana eta gaur ez deula euki aukera igual hainbeste lehiatzeko, baina urrengoi behi da berroetatatzeien. Oiana, zure partetik esangonan igual azeratik gozaka itzibili zaela, egia esan ezela erresa Alejandra horre aguantatzatzean, oso partio txukuna indau, Leire gaurrean oso ondo ibili da, ez dakitzu zelako zentxatzen jagu dozun partioan zehar? Ez, behaiek, behan partetik, Alejandra oso ondo jodu eta Leirek oso ondo arrematau du, ez? Nik uste, hasieran, pixkat aurrein hor, Leiren joko hortan pixka sartze ginela eta pixka tabarra genukela. Eta nik, aseran ez hainbeste, pixkat gortuta oso mugimendutan oso makal senditzen eitzen. Gero pixkat sartu ganean rodajien hobeto, gehiago gozaudet, esan atzo baino hobeto gozaude behintzete pelota gehiago luzatu eta tanto batzuk lortu itxegu hor. Hoxe, geho Paio batzuk gai, behak hobeto moitxu de pelota eta min gehiago egin dio eta, ez egiten da. Hau hasiera bakarrik ez da, oraindik txapelketa luzea da, oraindik beste partio batzuk litu zaitzue, orain errekuperau eta aurrengo partidarako aurreitea. Hoi da.
Bueno, hau izan da dena gaur, Lantaronetik. Egia esan, ez dugu ikusi partida ona, 22-koa emaitzakin. Leire Oskot eta Alejandra Perezek eraman dute lehenengo puntua. Ni gustot bikote urdina oso sendo ibilia zeratik, biak oso ondo uztartu dela bikote moduan eta bikote gorria ezinan ibiliela. Baina, haindik txapelketa hasi ez da bakarrik, txapelketa luzea da, beraz bikote urdina zorionak eman, eta hurrengo astean beste partida batzukin segituko dugu, beraz hau izan da dena Lantaronetik, mila esker denoi eta hurrengo arte.